Zirratian, bigarren kafea. Egunon guztioi mendi tontorretik, egunon munduko gailurretik, gaur maiatzak 29 Everest mendiaren mundu eguna da. Nepalgo Kultura eta Turismo Ministerioak eta bertako mendizaletasun elkarteak sortu zuten egun hau. Zorionak, neska? Izan ere bai, Everest emakumea da. Hori da. Nepalen sagarmata esaten zaio, zeruko jainkosa esan nahi du, eta Txinan Komolangma Feng unibertsoaren ama. Egun hau aukeratu zuten 1953ko maiatzaren 29an Edmund Hillary eta Tenzing Norgay Everesteko gailurrera iritsi zirelako. Horrelako balentria lortu zuten lehenak izan ziren. Gaur egun zaila bada 8.000 bat igotzea, pentsa duela 70 urte. Listen, baby, ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough, baby. If you need me, call me, no matter where you are, no matter how far. Don't worry, baby. Just call my name, I'll be there in a hurry. You don't have to worry, 'cause baby, there ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough To keep me from getting to you. Garai hartan Nepalgo gobernuak urtero espedizio bakarra baimentzen zuen, Suitzako talde bat. 1952an gailurra egiten saiatu zen, baina buelta eman behar izan zuten gailurretik 240 metrotara eguraldi txarra zela eta. Edmund Hillary hurrengo urtean gonbidatu zuten John Huntek zuzendutako britainiar espedizioan parte hartzera. Espedizio hartako Tom Bourdillon eta Charles Evans maiatzaren 26an saiatu ziren goraino igotzen, baina 81 metro falta zirenean, atzera egin behar izan zuten Evansen oxigeno sistemak huts egin zuelako. Horregatik, Huntek, Hillary eta Tenzing aukeratu zituen bigarren saiakera bat egiteko. Saiakera hau arrakastatsua izan zen. 1953ko maiatzaren 28ko 11 gailurrera iritsi ziren Hillary eta Tenzing. 15 minutuz egon ziren munduaren gailurrean. Tenzing Sherpak gailurrean txokolatea utzi zuen eskaintza gisa, eta Hillaryk John Huntek emandako gurutze bat. Hainbat argazki egin zituzten, gailurrera iritsi zirela eta igoera etzela simulatu erakusteko. Joian ikusi duzu zer utzi zuten ez, txokolatea eta ez kafea. Oso ondo. Esaten didate guztion arte, gainetik aurrera elurretaraino. Esaten didate Euskal Herrian maitasun berezia diogu Everesti, eta mendi honen izena aipatzen dugunean, hainbat euskal izen etortzen zaizkigu burura. Lehenengoa, Martin Zabaleta. Mendizale hernaniarra pasan Tenba Sherparekin iritsi zen gailurrera 1989ko maiatzaren 14ean. Zabaleta eta Tenba 45 minutuz egon ziren gailurrean, jetxiera lazgarri bat hasi baino lehen. Gaua gailurretik oso gertu igaro behar izan zuten, izoztuta hiltzeko zorian egon ziren eta hainbat aldiz erori ziren. Etzen giro, Everesten. Hain zuzen ere, baldintza klimatologiko txarrek eragotzi zuten 1974an 16 euskaldunek osatutako Tximist espedizioa Everesteko gailurrera iristea. Lehen saiakera hartan, Felipe Uriarte Gipuzkoarra eta Angel Rosen Lapurtarra gailurretik 350 metrora geratu ziren. Porrotak ez zuen taldea adore gabetu, eta jaitsi bezain laster, Nepalko gobernuari beste igoera baimen bat eskatu zioten. Baimen horrek urte batzuk beharko zituen, naiz eta jaso eta berehala abenturara itzuli. Tximist espedizioko boskidek Euskal Espedizioan errepikatu zuten, tartean gailurretik metro batzuetara geratutako bi, eta Martin Zabaleta. Baitango lurraldetan non geratzen den denbora, non ez dagoen arna
iazpideri non ez goazen inora, non oiukatzen urbiltzen garen erraldoiaren ondora. Eta badakizu ez zer igozen gailurreraino? Ikurriña. Martin naiz saiatu gea Gor Euskadi askatuta, Gor Euskadi antinuklearra, kanbio, horiek izan ziren Zabaletak bota zituen hitzak gailurrera iristean. Ikurriñarekin batera energia nuklearraren aurkako bandera ere jarri zuten. Hemerotekan arakatzen aritu naiz eta begira. Egin, Zabaletaren etxean izan zen albistea zabaldu zen egunen bertan. Haren amari, Monikari, telefono bidez telex bat irakurri zioten Martinek eta bere xerpa nepaldarrak munduko mendi altuena igo zutela esanez. Une horretatik aurrera, deia bata bestearen atzetik etorri ziren, eta makina lagun, ezagun eta ezezagun gerturatu ziren etxera zorionak ematera. Amak hausi esan zuen. Berri zehatzik ezkenuenez, nahiko urduri eta nervioso egon gara, ni behintzat. Beldurrik ez dugu izan, ez hoxe. Martin gazte zentzudun eta serioa baita, kalean eta baita mendian ere. Mendian batez ere, inoiz ez du tontakeriarik egin. Eta lagunek diotenez, oso mendizale segurua da, oso ongi prestatzen da gainera, mendiko zailtasunak ezagutu eta menderatzeko. Mendirako bizi da Martin. Oinez zelai berdean, itxaso bazterrean, gailurrak ditut maite, ta kresa luzaina. Itxas bazterreko urgazi guztietan, garbitzen dut arima, ametxez betean. Gailurrera iristea lortzen zuen 104. alpinista bihurtu zen Zabaleta. Bere lorpen historikoa goraipatu beharrean, lorpena Euskal Espedizioaren talde lanari zegokiola nabarmendu zuen lehen egunetik. Espedizioak hilabete osoa behar izan zuen Euskal Herrira itzultzeko. Harrera beroa eskaini zioten Sondikako aeroportuan bertan. Carlos Garikotxea lehendakaria han izan zen eta Telesforo Monzonek berak ere agurtu zituen. Ondoren Euskal herritar gehiago iritsi dira Everesen gailurrera. Pitxi Egillor, Patxi Fernandez, Alberto eta Felix Inurrategi, Josu Berezi Artua, Mikel Reparaz, Juanito Oiartzabal, Iñaki Ochoa de Olza, Edurne Pasaban, bera izan zen lehen emakumea. Ahora começo eu e viva meu atrevimento. É que me queira escoitar, é que poña o oído moi perto. É que me queira escoitar, é que poña o oído moi perto. Plaza gureak dira bera zabaldu begiak, batu ditu herriak muinerak trikitiak, batu ditu herriak muinerak trikitiak. Ailerelelea, milaka lore. Ailerelelea, zuei ore. Ailerelelea, grabeize rosa. Ailerelelea, pranosa loita. Edurne aitzindari izan zen, eta nik lotura egingo dut beste emakume aitzindari batekin. Pasaden astean ostiralen bertan bere izena aipatu genuen, baina gaur bere historia kontatuko dizuegu. Izan ere gaurko egunez jaio zen Maria Asunción Azeo Ezkerra. Gaurko egunez, 1930ean jaio zen Zizurkien. Azeoren kasua nabarmentzekoa da. 60ko hamarkadan sona handia izan baitzuen. 37 urte zituen Oiartzuarrak eta 4 seme alabaren ama zen. Segalari bikaina zen eta hori jendaurrean erakusteko aukera zuen. Beste emakume askok ez bezala. Senarrak antolatu zion lehen apustua 1967ko ekainean. Nonbait, Larraza eta Olatzanekoa beren arteko apustua isteko geratuak ziren Oiartzungo Tokiala jatetxean. Eta Olatzenekoa berandutu egin zen. Eta Azeoren senarrak esan omen zuen bere emazteak ark bezain beste egingo lukeela segan. Etxera bueltatu zen, Maria Asunzioni esanez apostua antolatu ziola San Pedro egunez, hilabete baino ez zuen entrenatzeko. Antonio Larraza urtiz bere izan zuen parean Oiartzuarra hori ere, Hernaniko Jauregi baserrian jokatu zen apostua eta jendetza bildu zela kontatzen dute garaiko kronikek.
Garaiko Federación Atlética Gipuzkoana beraren aktan dioenez, el éxito fue apoteósico. ¿Cuántos espectadores había? ¿10.000? ¿12.000? Ikusmin handia zegoen, garai hartan apenas ikusten baitzen emakumeri jendaurrekoan herri kirolen munduan, eta gutxiago leian. Denak harrituta geratu omen ziren azeo galtza luzea jantzita agertu zenean. Denek gonarekin joatea espero baitzuten. Bai, hoixe, zen nahi zuten gonarekin eta gainera takoiekin agertzea, ezta? Baintzun, ordu betean, gizonezkoak emakumezkoaren bikoitza moztuko ote zuen zen kontua. Bakoitza 50.000 peseta jokatu zituen. Amaieran larrazak 2.325 kilo ebaki zituen eta azeok berriz 1.886. Aixe, irabazi zuen beraz. Ertzetatik erdira, atzetik aurrera, zulorik zulo eta barreraz barrera. Emakumeak plazan egin du karrera, izan zirenei esker, gu ere bagera. Tire beresti gotzea baino errezagoa da irratsaio hau egitea eta eskerrak Xerpak beharrean kolaboratzaileak ditugulako. Gaur Aiora Mujika dator eta bigarren kafea izan duenez irratsaio honek Starbucksez hitz egingo mendu. Josune Belez den Mendizabal ere gurean izango da, be aldearekin. Noiz egiten dute igelek kroak, galdera horretatik abiatuta osatuko dugu tartea. Xavier Irigoienekin Plentziako itsas estazioa, Euskal Herriko Unibertsitateko itsas biologia eta bioteknologia esperimentalen ikerketa zentroa ezagutuko dugu. Iepa! Rapazak! Una Izquierdo aktorearekin hartuko dugu kafeutxa. Eta arte eszenikoen agenda ere prestatu dut. Eta ziur gauza gehiago ere baditugula aipatzeko modukoak direnak. Maiatzak 29 ditu eta ostirala da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin Oiana Maritorena genbe. Egunon! Zuekin Xabi Arrieta eta aztu egin zait bigarrena. Arrieta González? Bai, egunon. Tira eta ez dut esan baina nigo juri ez izan handia naiz eta noa gaztainago jarbidere hemen dago, Si te quieres divertir. San bezala ongitorri gozi bigarren kafera saio honek 1984 ditu gaur, hau da ni jaio nintzen urtea. Ini zezarra sentitzen naizen bapatean, eskerrako jana dagoen hemen, eta ordan gazteago sentitzen naizen horrela.
Oiana, Bai, karo inigoz dago eta horren ezin dezu bera xaxatu, ez da? hori da, eta ez kontua da, Bai, jo, urte luzez izan aizela ni hemengo gaztetxoa, eta han bapatean ona azaldu zeizkigun, Xabi, Noa, Eneko, eta bapatean zaitez oitzen. sentitzen. Gero eta gehiago sentituko zuen. Claro, ez, ja ez zara lekuetako gaztetxoena, ez? Bai, nik ere urtetan hori sentitzen nun, eta aldatzen hasi zenean esan, upa! Bueno, baina beste doai batzuk dauzkagu. Jakina. No te confundas, no, mejor evita. Ey, un shot de cañita en casa de Toñita. Y PR se siente cerquita. Sí. Tengo el campeonato, nadie me lo quita. Cerveza nuevo, no me guan de cerveza nuevo, ¿ok? Puerto Rico. Como va Eta Bad Bunnyrekin emango diogu hasiera maite duten tarteari, naiz eta txatean badauden maite dut batzuk, aipatu digute, claro, jarri dugu sorotan beleren abesti bat oso ederra dena, eta esan digute, bihar urretxun egongo direla, aizu? Ara. Plan ezin jau, ezta? Eta gaur Ibarren. Ondo, Ibarren. robamos las gatas, J-Bone, ey. Yo estoy en la mía, no tengo adversario, no. Con los Yankees los me aguanzato, a correr que otra vez la sacamos al estadio. Nora hasiko da maite dutekin? Nik hemen ikusi dut baten bat. Bat gogotxu dator, Oso gogotxu azalduela mailan. Pentsa, gonbidatu gabe etorri dela. Hori da. Eta ze maite duzu Iñigo Asencio Elorbide? Ni fat check egitera etorri naiz. Zer egitea? Fat check. Fatxak egitera. Bueno, Fatxak? horiek bere kabuz dira, ja. Fatxak? Esan duzu, denbora luzez hemen gazteena izan zarela, eta belarriak horrela zitzitzi egin dit. Ze denbora luzez izan zara zu gazteena? Zemen Amaia Resende egon zenean, June Romatete egon zenean, Imanol agian gaztegoa da. Goreti Oreja egon zenean, Imanol gaztegoa da, Peneko, Xabi, Noa, baina ez da. Bai, hori, mikro... Ez dakit zertan ari den. Ez dakit zertan ari den. Egia da, baina, egia da, ez dakit. Aste hartetan, Julen eta Inigorekin aritzen naiz, gazteena. Ostegunetan, Julen eta Inigo eta Mairekin eta gazteena. Azkenetan aritzen itzan Inigo eta Gartxotekin gazteena. Barkatu, Ostiraletan azkenetan ere aritzen zinen... Iñaki Lasarekin, ni gazteagoa. Bai, azken garaitan, Pablo Zurutuzarekin, ez zinen gaztena. Pablo Zurutuza da gizontxo bat. Astelenak dara Pablo Zurutuza, jaiozan... Bai, nola operatuta dagoen belaunetik, hori ere zu guntuan hartuko. Ez, jone honartzen dut, baina Pablo Zurutuza... Ez da asteleena ez du aipatu, ez da ikontatu. Horregatik. Aste artea eta osteguna. Hortxe utzi du. Eta aste azkenetan lehen Pablo Zurutuza eta orain Eneko Iturbe Otamendi, ez du baino desente gazteagoa dira. Eneko bai, aipatu dut, ba? Baina bai, astelenak eta asteazkenak ekuazetik Bueno, maite dut aipatu behar duzu, edo ez? Esan du, fat check egiten etorri dela. Vale, listo. Venga, Oiana, zer maite duzu? Benetan, uste nun nigo jarraitu nahi. Ez daukala ba, gainera, etorri da, eta gainera ez dauka maite duta. Ados, venga, basiko naiz. Hori da, urtebetetze festa batera joatea gonbidatu eta egon gabe, eta gainera ez eramatea edo pastelak, edo puxikak, edo opariak. Aizu, nik nire urtebetetze festetan ez diut inorri eskatzen ez ere eramatea. Beraz, beste nire horrela joaten naiz. Oiana, zuk ez jarraitu... Bale, maite duta. Bueno, aste azken hontan izan nuen privilegioa, esango duke. Bueno, lantxo bat egiteko aukera izan nuen, Aitziber Garmendia zuzendutako sketxo bat Lorea Intxaustirekin batera Donostiako Euskara sustatzeko plan estrategikoaren aurkezpenean, eta, bueno, oso politia zen Aitziberrek idatzi zuen testua, komikoa zen eta aldi berean unkigarria eta Donostia Euskaldun bat 2026an irudikatzen zuen, seguraski itxaropen handia ematen zuen, baina oso politia izan zen, Lorea aurrean euki, unkitu, pertsonaia bere egiten genuen, eta ni, begira, hemen ere adina agertzen da, ni bere ispiluan nintzen hemendik 10 urte barru, hortxe dago adinkontua ere, eta oso politia izan zen irudikatzea Donostia Euskaldun hori. Ez dakit oso errealista ote zen, ikusi egin marko da, 2026an ze euskaliztun ditugun Donostian, ze egoerarekin topatzen garen, baina ez dakit hor sortu zen goxotasun handiko zerbait, ekitali oso politia izan zen, ikusleek ere hori eskertu zuten, dantzar egon zen, suarokoak egon ziren,
Suan Parantza eta Izaro, eta oso politia izan zen, eta maite dut Sarako Zarrek saretan jarri duen bezala, lagunekin egiten duzunean horrelako zerbait asko ze politiagoa dela. Eta uste dut denak unkitu ginela, denek gozatu genuela lantxo txikia izan bazen hori egiten, eta maite ditut olako aukerak eta eskerrak eman hortxe nire aldamenen egon ziren guzti. Ze polita. Jo, Jana, batzutan ez dituzu maite dutak prestatuta ekartzen, baina ekartzen dituzunean, ze ederrak... Are ederragoa. Noa, zuk prest daukazo? Ostegunen, asteazkenen erama etorri izan etxea diska batzukin, oparitu zizkien diska batzukin, eta etxen jarri zitun, justo jarri zuna izan zen Bob Marleyin diska bani pioa gustatzen zaitela. Bueno, regeakin zer ikusi guan guztian asko gustatzen zait. Ara? Bai, eta gustatzen zaitea, nola nire gurasoak diska hori jarri zuten etxen musika kriston asko entzute du asko. Eta terrazan afaltzen gauden, afari aite, baina musika horretzen eta gustatzen zaitena, momentu horretan kontuatu nintzen, nire gurasokin suerte aukatela gustoa, musika gustoa piloa elkar banatze deula, eta nik behai esker musika asko eskurritu etela, eta behai nahi esker baita, Atzo nire guraso juntzian baita Bilboa kontzertu batea, eta kasi santziaten, torre gukin, igual gehiagi da. Baina hoi gustatzen zaitze, azkenen askotan iteiteu orduk eta orduk kotxen, eta musika jartze dut iruei gustatzen eguna, nirania baita, nirania ez da honez, baina hoi gustatzen zait, nire etxen entzutan musika normalen dene gustatzen zaigula, eta hoi. Ze polita. Ilargiak erakusten duen aurpegiaren aurrean Xabi Arrieta? Nik ez daukat maite dut inaukat. Ui! Egunero aztertzen duten ere kamiseta. Aipatu nuen kamiseta beltzara zugar nuen. Kamiseta beltzarekin. Gaur pentsatzen silla honetan ez nitzela gongor, Inigo eta Noa dauden horietako baten egon nitzela kameraetik gertugo. Bueno, baina hor Noa hobea duzu, Gauza bat, Xabi, ez dute zure kamiseta aipatu dute, azelako alkandora oianarena, eta gero maite dutetan gerturatu denean Noa, jarri du Noa, ze kamiseta polita. Xabi, iruzkin gabe gatu zara. Jakin dezala entzuleak ja lasai geratu dadia, Xabik lortu duela bere kamiseta beltza, Ni pentsatu dut. Zerbait berria dozten duanean, honeak karko dut urrengo gunan. Puntuazia mateko, eta badakit ondo erosi duan edoz. Horre daukena da, ez duela atentzioa inbeste deitzen, da kamiseta beltz polita, ze tipografia polita da. Baina kutsi bizkar. Jesus, hemen fashion show bat batean, Txatutitu dena ikusteko. Studio Originals, designed in Copenhagen, zer gehiago jartzen du, baina dutzi denbora, Xabi. Baina, igual dio. Crafted Aesthetics. Atelier, ezakizte atelier. Worldwide Atelier. Established in 1901. Oh, wow. Hori ze daukagu bigarren kafean, ematen dizugu batzuetan politika, beste batzuetan gastronomia, beste batzuetan K-popa, eta antza denez, orain ustiraletan moda. Eta hori xe zentzura maite duta. Venga, ados nago. Nere maite duta da, amarrak irugutxian edo horrela, idatzi doala nere aitak galdetzeko. Lanean zaude? Eta, bai. Eta esan dit, Noa, eta esan diot. Bueno, a ber, gertu balin bat zaude, bai. Bestela ez, ze amarretan saioa hasten da. Eta hor, ez dit erantzun. Eta nik pentsatu dut, ulertuko zuen. Ez zela momentua. Eta zagertatu da. Torri egin dela. Baina ez etorri bakarrik. Ez etorri bakarrik, etorri da. Eta marrubiak ekarri dizkit. Bueno, dizkigu, denontzat, nahi balin behutuzue. Marrubiak, berak jasotako marrubiak, baserritik ekarritako marrubiak, eta pentsatut bida begira. Horrela bai. Rima zure ama, pastakin. Amarretan norbaitek etorri behar badu. Etor dadila, opariekin. Bestela? Urte betetzera, zela? Hori da. Jute bazea, opari batek. Baina pastak bihotze rematen digute, beraz, marrubiak nahiago. Digute. Bihotzerra ez hori. Ez goiuna honak ez. Noskitzetz. Hala, majos. Zuk aipatu behar duzu? Daukazu, 30 segundo dauzkazu. Nere maite duta da, lagunak urrutitik etortzen direnean ongi etorri afaria prestatzea. Eta sentitzea bizi-bizi dabiltzala gozatzen ongi etorri horrekin, eta lagunak sorpresaz agertzen direnean eurekin afaltzera. Dotore.
emaiozu bigarren aukera bat egunari. Keep calm and bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Baina zalantzari gabe, ostiraleko maite dut Josune Belez den Mendizabalen, B aldeari eskainiko nizkioke. Josune, zurea da mikrofonoa. Aizue, mikrofonoa piztuko dut lehenik eta behin, ze agian urrutiegi entzuten nauzue, eta orain bai. Bai, bueno, nire gaurko besoinuan galdera. Noiz egiten dute igelek kroak-kroak? Bitu, Salburuako ezegunetatik paseoan entzun ditut kantari. Bueno, kantari edo. Nik ez dakit zergatik jartzen diegun animaliei egiten dituzten soinu hoiei ekintza bat, ezta? Hau da, zeinek dio euren hotsa hura kanta denik? Agian, eztabaidan ari ziren komunitateko bilera zen iluntze hartan, edota avionetaren zarata euren buruen gainetik pasatzean iraultzan altxatu dira. Bi hanketan tente zeruari kroaka. Zergatik egiten duten kroak-kroak ez dakit, baina noiz bai, maiatzean egiten dute. Maiatzean behintzat harrapatu ditut bizi-biziak zalapartari, horrez dago zalantzarik, kroak-kroak. Zu gehiago, kroak bikoitza, ala, benga ondo da. Baina noiztik egiten dute orduan patata frigituek orro lehoiak balira? Lehoiaren marrazkia eta atletikeko armarria plastikozko poltsan Bilboko patata frigituak dira batez ere marru egiten dutenak. Bilbo eta bere gaitza. Barkatu gaizki irakurri dut. Bilbo eta bere gatza esan nahi nuen, bai, tentsio baju dudanaren seinale, horregatik hartu ditut batatak. Baju dudan ez tentsioa eta ez areagotzeko zaleen artean tentsioa ez gatza. Gatza hartzeko beharrean ikusi dut nire burua eta horregatik lehoidun patata frigituak erosi ditut Bilbon, bale? Argituta? Zena kolorategian sartu nahi zen. Nire tripen marrusa, gose naiz. Gose naiz bai eta krep bat gustora jango nuke orain. Bilbon ere, zergatik ez, zuzeneko musikarekin metro kuadro eskasiko kreperia atsegin horretan. Bide batez, zorionak txefari, krep goxo eta gazi kozinatzeagatik ze onak. Eta baita kreperian tamainuzko izena duen metro kuadroka kolektiboari AEK korrika 3. beka eskuratzeagatik. 2 baso bat urrekin topa ingo dugu zuengatik. Top! Txoin, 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 txoin. Horrela esaten dio batak besteari. Lurrera begira atzetik doan emakumeak aurretik doan emakumeari. Txoin, txoin, txoin. Hemen zerbait dago. Bai? Ez, bai. Ez dute asmatzen. Bitartean lurrean ikusitako horri oinarekin astintzen diote emakumeek. Azkenean, atzetik doan emakumeak makurtu eta lurrean atentzioa egin dion hori hartu du. 2 sentimoko mini txampona. Zortea emango digu, esaten dio atzekoak aurrekoari. Eta bata besteen atzetik badoaz. Bitartean eguzkiak basamortu bilakatu dituen Gasteizko kaleetan norbait entseguan ari da alde zaharreko eraikin batean. Ez lehoia, ez igela, gizakia ematen du. Maiatza poesia, loreen eta musikaren hilabetea da. Txizare ezin da egin soinu bandari gabe. Ez, hau ez da metafora, Oraingoan literala da.
Osea, komunari besteak beste musika dario. Just like me, Kantuz kantari asmakizuna doakizue orain, Benga, taberna batean kafe bat hartzea sartuz eta plof, 80ko hamarkadan iltzatutako giro musikala etorri zait gainera. Zein da? Pista bat emango dizuet. Txuki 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 edo tuki tuki tuki. Modern Talking entzun ditugu, uste dut horiek ziela bintzat. Oso moder izan behar zuen 60garren hamarkadan Gasteizen euskaraz talking egiteak. Modern Talking entzun berri dugun antzera kontatzen du Arabarronek bere gaztetako testigantza nun eta udaltop euskara udal zerbitzuen izena duen topaketetan. Justizia linguistikoaren arira aritu dira urtengoak, eta hemen ere 2 sentimoko txampon aurkituz gero, gorde ondo sorte ematen du. Konturatu nintzen, que nire herria, Eari, era euskaldun, y que una vez fue también a bailar a Urbina, a la fiesta de Urbina, con unas amigas en el tren, en el Vasco Navarro, y todos los mozos allí les hablaban en vasco. En vasco, o sea, el euskera no existía para nada. Araban euskera existitu ez dela sinestarazi nahi izan digute urteetan, eta memoria ezabatu nahi horretan, Eba izeneko egitasmoa aurkeztu du Irati Iziarrek Iñaki Martinez de Lunarekin batera Lasar teoriako topaketetan. Euskararen bizi berritze Araban, Eba, horrela du izena bai. Eba egitasmoak testigantza anitzak jasotzen ditu. Euskaldunak garelako kontzientziaren kendu egin ziguten, neurri handia batean. Izan ere, horixe zuten helburu. Gure hizkuntzaren ahazturarekin batera, euskaldunak garela ere ahantzi genezala. Orduan, injustizia linguistiko horren zantzu batzuk ere jaso ditugu gure elkarrizketetan, oso modu naturalean kontatzen dutena. Eta gauzak horrela, maiatza agurtzea ardugula, loreak eta musika ez dira falta izan Joseba Cabezas, kazetari, musikari eta kultur eragile sutsuari egineko omenaldian. Iñigo Ruiz de Gordejuela pianojoleak uin bat kanta konposatu du bere omenez. Ondas de jazz egitasmoaren baitan estreinatu da kanta. Urputzuan harritxo bat botaz gero sortuko zen uinaren mugimenduaren ondorioz? Horrela, eta horregatik igelak ere isildu dira. Horrela ere mutu eta emozioz jaso du Jesus Guridi Kontserbatorioko ikuslegoak uinaren dardara. Agurra. Eta eskenatokiaren atzealetik ere arnasari eutsi diogu nolan edo alan. Beste behin eskerrik asko Josune Belezbe Mendizabal gozada bat da be alde hau entzutea eta gu uinekin gozatzen jarrituko dugu. Ostiralon eta eskerrik asko zuei.
Itxasoak aztura du zure izena, gure zen hondartzortan. Olatuak ezabatuz zure irria, orain naiz mareata. Gorantz noa. Eta Josuneren irratiko uinetatik itsasoko olatuen uinetara egingo du salto. Zine horitan, zuzinen protagonista. Maiatzaren 21 eta 22 ospatu zen Europako Maritime Day edo itsas jardunaldi Europarra, Limassolen, Txipren. Itsasoaren etorkizunaz hitz egiteko topagune handienetakoa da Europa. Klima aldaketa, jasangarritasuna, arrantza edo itsas ekonomiaren erronkak jartzen dira mai gainean bertan. Euskal Herrian ere itsasoak betidanik izan du presentzia handia, gure ekonomian, kulturan eta egunerokotasunan. Baina zein egoeratan daude gaur egun gure ozeanoak? Zer erronka ditugu aurrean? Eta zertan ari da ikerketa mundua guzti honi erantzuteko. Gai honetaz hitz egiteko gaur gurekin dugu Xabier Irigoyen, itsas ikerlaria. Urte luzez aztin lanean aritutakoa eta gaur egun Euskal Herriko Unibertsitatean dago. Ikerbas ikertzaile gisa Plentziako itsas estazioan, hau da, Pien. Egunon Xabier eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon Xabier. Egunon. Zer moduz gaude? Ondo? Ondo. Ondo prest, galderei erantzuteko prest? Bai. Ondo ba. Bueno, pixka galderekin hasteko Xabier, nahi nun hasi, hain beste hitz egiten den gai bat, dara klima aldaketarena ez, baina agian guk, gehien zuten klima aldaketa lurrean bertan, baina itsasoan gertatzen ari den hori, agian ez daukagu horren presente, o ez dugu horren beste ikusten, baina zuek bertan lana egiten duzu hori ikertzen ez, orduan, zein da itsasoaren, zein esango zenuke dela itsasoaren benetako egoera gaur egun? Itsasoko egoera bi aldetan banatu esakegu, ez? Bi partetan. Kudeaketa aldetik asko betu da. Lehen itsasoa den zen zulo handi bat non dena botzen zen eta edo zen gauz egin genezakeen. Eta gaur egun kudeaketa asko betu da, bai arrantza aldetik, baina baita kontaminazio aldetik, neurtzen diren gauzen aldetik. Orduan zentzu horretik gauzak hobetu dira. Baina beste aldetik daukagu aldaketa klimatikoa eta itsasoan eragina dauka eta hori ezin dugu kontrolatu beste gauzak bezala. Bai, aipatu berri dudan sarreran Europako Maritime Day bezalako jardunaldiak edo itsas jardunaldi Europarra bezalako egunak, noski guri agian urrun geratzen zaizkigu nolabait, baina bertan hitz egiten gaiak, nik suposatzen dut ere gaiak zuzenean iristen direla kostaldera ere, ezta? Zein garrantzia dute zuen moduko erakundentzat horrelako egun bereziek? Ez dakit zer esan, alde batetik, kazetariak deitzen diguzute, jakiteko gauza hori buruz, eta orduan aukera dago pixkat jendeari azaltzeko egoera, eta egiten dugun lana, eta zentzu horretan, interesgarria da. Baina bestaldetik, beti gelditzen zaizu, ez dakit, sensazio hori garbitze prozesu bat dela, egiten dugu European Maritime Day bat, eta horrekin badirudi zehozer egin dezula, ez? Eta behar duguna da, gehiago benetako ekintzak, bai edukazio aldetik, eta gero baita ere okudaketa aldetik.
Bai, bueno, Asier zu urte luzez, aztin ibilitakoa zara, bertan lan egin duzu, eta gero baita orain Plentziako itxas estazioan zaude, urte asko daramatzazu azkenean itxasoa ikertzen. Zer aldaketa nabarituzu gehien bat azken urte hauetan? Piskalden ezen bezala, alde batetik hori kudeaketa hobetu dela, zentzu guztietan, kudeaketa bai, gure, esan dut, ibaiak garbiagoak daude, kostaldearen kudeaketa hobeagoa da, baina bestalde, hori, itsasoaren batez ere beroketa eta baita nabaria da, ez? Eta hori nabaritzen da eta egunerokoan gure lanian ikusten da aldatzen ari dela. Baita ere esango nuke jendeak garrantzi handiagoa ematen diola. Ikusten duela itsasoa baliabide bat bezala eta ez dakit, kontzientzia hartzen ari da, jendea kontzientzia hartzen ari da horri buruz. Bueno, aipatu ditudan jardunaldi hauekin lotuta, Euskal Herriak zein paper daukala esango zenuke zuk Europako itxas mapan? Euskal Herriak kostalde aldetik txikia da Europan, ez? Eta baita baliabide aldetik ez gera potentzia bat. Baina bestaldetik tradizio handia daukagu, oso importantea da guretzat eta betidanik izan dugu paper bat, ez? Eta segurazki tamainaz dagokiun baino papera asko handiago daukagu. Ikerketa aldetik, adibidez, hemen Pieko kideak egiten dute izugarrizko ikerketa kontaminazioan, ekotoxizitatean, oso zorrotza. Eta gauza horiek ikusten dira gero Europan, ez? Hori, esaten dudan bezala, gure tamainaren baino papera handiago daukagu. Bueno, pixka bat, klima aldaketa hitz egitearren, itsasoan gertatzen diren aldaketak agian askotan ez dira ikusgarriak guretzat, baina zuek noski egunerokoan ikusten dituzue, zein egoeretan dago gaur egun Kantauri itsasoa? Hasieran esan dudan bezala, esango nuke, arrainen edo espezien kudeaketa aldetik esango nuken oso egoera honean dagoela. Eta, igual gero hitz egingo dugu pixkat arrantzari buruz, baina, adibidez, antxoaren estoka oso ondo dago eta kudeaketa ona da. Baina baita nabarmendu dugu temperatura nahiko igo duela. Eta, hasieran esan dudana, ez? Regionalki edo gure arloan egin dezakegun gauzetaz hobetzen ari goaz, eta bestalde aldaketa klimatikoari buruz, gero eta okerrago. Bueno, Xabier, aipatu berri daukazuk oraintxe temperatura aldaketa horrena, agian orain gainera udara gerturatzen ari dela, egia guk nabari dezakigula, ez, temperaturaren igoera hau, baina zuk benetan hain nabarmena dela esango zenuke? Bai, oso nabarmena da, gero, pentsa ezazue itsaso oso handia dela, oso sakona, milioika litro, eta ur hori berotzeko energia asko behar dela, ez? Eta orduan, nahi pixka bat igotzea, asko da energia aldetik. Eta adibidez, oso argi dago, Donostiako akuariuna egiten du neurketa bat, egunero neurtzen dute itsasoko temperatura. Eta daramate urteak eta urteak hori egiten, eta beraiek ikusi dute oso argi dago serio horretan, nola igo dan, eta azkain 50 urtetan gradu terdi inguru igo da temperatura. Batez beste. Hori, pentsatzen zenbat ur berotu behar den, asko da. Igual itsaso zabalean ez da inbeste nabaritzen, kostaldean nabaritzen da gehiago, baina igo da gradu bat eta gradu terdiren artean, eta hori asko da. Eta aipatzen ari zaren temperatura aldaketa hauek edo gradu hauek, arrain espezietan edo biodibertsitatean ere ikusten ari zarete hauek? Bai, ikusten ari gera, hori ikusten ari gera.
A ber, jendea beti espero du, azten gera honi buruz hitz egiten, berotzen ari dela, eta jendea espero du koralak ikustea, koloretako arrainak, Nemo eta bar. Ez da horrela, hori ez da horrela. Pentsa behar dugu, itxasoko espezie gehienak oso banaketa zabala dauzkate, ez dakit, adibidez, antxoa joaten da Mediterraneotik ipar itsasora, berdela joaten da hemendikan Islandiara, orduan oso banaketa zabalak daukate, eta ez dira batzuk guztiz desagertzen eta beste batzuk berriak agertzen, baina beraien proportzioak aldatzen dira. Zentzu batzutan guretzat onerako, adibidez, temperatu altuagoak antxoarentzat onak dira, baina adibidez berdelarentzat ezain beste, eta berdela gero eta iparralderago joaten ari da. Eta gauz horiek nabaritzen dira, nola proportzioa, nola mugitzen dira, espezie batzuk gehiago iparralderantz, eta gero beste batzuk gehiago oneruntz. Bueno, aipatu dizu leno, guk asko hitz egiten dugula, baina udara batez ere, temperatura aldaketaz, itsasoan graduen igoeraz, eta askotan hitz egiten dugu entzuten da ere, arrain batzuk desagertzen edo mugitzen ari direla, ez? Ez dakit hori agian hain nabarmena den, badago desagertzen ari den espezierik? A ber, guztiz desagertzen, esan dudan bezala ez, eren dauzkaten banaketak oso zabalak dira, oso handiak dira, osea, espezie gehienak agertzen dira toki askotan iparralderantz eta hegoalderantz. Baina batzuk jaisten ari dira, esan dudan bezala, adibidez, berdelaren proportzioa hemen gure kostaldetan jaisten ari da. Baita arrantz gehiagi da olako iparraldian, hori baita egila da. Baina, bueno, berdela, txitsarroa, sardina ere gutxiago dago, sardinari esaio gustatzen urberoak, eta aldez hori esan dudan bezala, antxoa eta gero beste espazio batzuk, gero eta gehiago daude. Xabier, noski, hone guztiak arrantzaren sektorean, nik suposatzen du segulako eragina daukala, une zail batean dagoela entzuten da askotan, baina zuk nola ikusten duzu zuek hori, sektori hori? Bueno, nik ez dut uste hain une zailean dagoenik. Gure arrantzalentzat importanteak diren espezieak, espezie batzuk, antxoa, egalaburra, egaluzia, ondo daude, ondo kudeatuta daude, eta ondo daude. Eta arrantza dagoen bitartean, arrainak dauden bitartean, oinarria hor dago. Gila da beste espezie batzuk berdela bezala, bera jo dutela. Baina nik ez dut uste gaur egungo arrantzaren arazoa arraiak direnik. Arraiak badauzkate, eta badago nahikoa egin den kudeaketa, arrantzale beraiek egin dute oso kudeaketa ona, kontrola eta oso lan ona egin dute. Orduan arraina daukate eta zentzu horretik ez daukate arazoa. Nik uste dut beraien arazoak desberdinak dira. Batez ere, beste arlo askotan bezala aldaketa generazionala, jendia esatia lanentzat, eta gero arrainaren presioa. Gero gu kontsumitzale bezala nahi dugu elikadura erresa izatia, erraz prestatzen dena, usten duguna hor egunak eta egunak, eta orduan arrainaren presioan nahiz eta altua dela iruditu ez da enbestea, eta hori beraientzat bai dela arazo bat. Bai, gainera, esan dezakegu Euskal Herrian itsasoak eta arrantzak beti izan dutela nolabaiteko pixua, ez, gure identitatean. Baina badirudi, azken urte hauetan, hori azken algian pixka aldatzen ari dela. Gazteek, esango zenukezuk, gazteek interesa dutela gaur egun itsasoarekin edo arrantzarekin lotutako sektore hauetan? Bueno, pentsatzen dut, segurazki gero eta gutxigo, ez? Baina baita ere normala den bezala. Denak dauzkagu, arrantzaren baldintzak asko betu dira. Ez da, badaukagu horrelako irudi, ez dakit, historikoa edo tragikoa, arrantza mobidik, badakizu arrantzalea gogorra, oso baldintza gogorra, olatua gainetik eta hori guzti hori, ez da horrela, arrantzaren baldintzak asko betu dira, baina ere lan gogorra da. Etxetik kanpo egon behar zera denbora asko, eta ez da erresa.
ez da lan erresa. Orduan, lan gogor guztiak bezala, pues, kostatzen da, jendia nahiago du egitea lan erresagoak, ez dut uste interesa falta denik. Baizik ere, bueno, munduan zoritzarrez gazte gutxi daude, eta nahiago dute lan, bueno, munduan ez da egia, Euskal Herrian. Eta nahiago dute lan hobeagoak, eta hori guztiz normala da. Ni hori guztiz normala ikusten dut. Bai, bueno, gaina, askotan agian arrantzarekin edo itsasoarekin lotutako irudia oso tradizionala daukagu, baina teknologia ere gero eta presenteago dago, ezta? Zein aldaketa ekarri ditu azken urtetan teknologiak? Uste zu teknologiak edo ikerkuntzak lagun dezaketera sektoraren etorkizuna bermatzen? Ni uste dut baietz, ni uste dut hor asko dago laiteko. Egon da teknologi oso garapen handiak egon dira arraia detektatzeko, barkutan, bertan, eta arrantzaleak orain dakite askoz gehiago, ez? Nola detektatu arraia non ikusi. Sonarrak guzti hori asko betu da. Badaude ni uste dut aukerak oraindikan izateko tresnak itsasoan, arraia detektatzeko eta beraien lana erresa egiteko, beraiek jakiteko, nora joan, ez ateratzeko itsasora bilatzera, baizik eta lehendikan jakiteko non dagoen arraia, non egongo den. Eta horrela, alde batetik denbora gutxiago pasatzeko itsasoan, eta bestetik, erregai gutxiago erabiltzeko. Eta bestaldetik ni uste dut, oraindik ez dela sartu, baina badago aukera barkutan bertan robotizazioa izateko, eta horrela lana ez izateko hain gogorra, lana erresteko makinak izaten. Hor ni uste dut aukera asko egon direla, ez? Hobetu zen bai barkutan baita detekzioan, baina nire ustez lan handia gelditzen da eta aukerak daude. Bai, gainera ere aipatu dut ez, harreman hau arrantza eta itsasoarekin daukaguna gu euskaldunok, Euskal Herriak nolabait historikoki lotura handia izan dugu itsasoarekin. Lotura hori zuk uste duzu galtzen ari garela nolabait? Ez dut uste. Igual pixkat bai. Arrantza historikoki Euskal Herriarentzat motorra izan da. Ez gara konturatzen, baina ez dakit. Jendea joango balitz Albaolako museora ikusiko zuten nola guri industriaren parte handi bat hortik dator, ez? Egiten zen lanetik itsasontziak egiteko, arrantzarako eta denentzat. Eta bai, noski hori, konexio zuzen hori bai galdu dela, baina toki guztietan bezala. Galdu dugu konexio zuzena itsasorekin, galdu dugu konexio zuzena basoarekin eta nekazaritzekin, hori toki guztietan bezala. Baina nik uste dut oraindikan Euskal Herrian badakigula, barrenean badakigu itsasoa guretzat oso importantia dela. Hor dagoela, eta beti izan dela Euskal Herriarentzat, beti izan dela irteera. Eta ez dakit, motore ekonomiko bat guretzat. Azken aldian gainera, gero eta gehiago entzuten den kontzeptua dago, baina egia askok agian, ez dakigula oso ondo zer dagoen, ez, honen atzean, ekonomia urdinaz, ari naiz, ekonomia urdina kontzeptuaz, termino hori askotan entzuten dugu, zer esan nahi du zehazki honek? Bai, ekonomia urdina. Ekonomia urdinarekin kontu ziberraz, baita da horietako kontzeptuak erabiltzen direla guztiarentzat. Baina benez, ekonomia urdina zehazki da itsasoarekin lotutako ekintza ekonomikoak. Baina hori kontzeptu nahiko zabala da. Hor sartzen da untzigintza, sartzen da noski arrantza, sartzen da itsas garraioa, hori oso importanti da, portuak eta hori itsas garraio hori baita da ekonomia urdina. Eta beste kontzeptu bat jende askotan ahazten duena, eta guretzat gero eta
Eta nabarmena dela itsasoarekiko lotutako turismoa. Jendea joaten dena hondartzetara eta etortzen dena edo mugitzen dena hondartzen, surf eta gauz guzti horien turismoaren inguruan. Hori baita da ekonomia urdina. Orduan nahiko konzeptu zabala da ekonomia urdina. Agian beste elkarrezketa baterako ematen du ekonomia urdinak. Azkenean, itxasoa gure egunerokotik gertuago dago usteguna baino, ez? Beti hor presente daukagu hemen gertu, baina konta iguzu pixka batzuk entzuten ari zizkigun askok agian zalantza bere daukate, eta hau da, badakite arazoa badagoela, badakite arazo bat dagoela itxasoarekin gaur egun dauzkagunen artean, baina ez dakite ongi nola lagundu ezaketen behain egunerokotasunean, ez? Herritar arrunt batek bere egunerokoan zer egin dezake itxasoaren alde, edo pixka bat bintzat laguntzeko horrekin? Zer egin dezakeen, geze galdera hona. Egunerokoan ni uste dut, alde batetik bere hondakinen gestioa hobetu, ez bota gauzak. Badakizute, orain dago oso modan eta hondartzen garbiketak eta gauz guzti horiek. Hori da berandu egin gabilerako, ez bota gauzak. Zuen hondakineak ondo kudeatu, ez bota dena. Itsasora hurbiltzen zeranean, berdin. Ez egin astakeria, jende asko egin ditu. Ez bota, hondartzan bota, ez izan zakarra. Gauz guztiak ondo tratatu, etxean bezala. Eta gero nik esango nuke, baita ona izango litzatekela jendearentzat eta itsasoentzat da, arraia jatia. Arraia jatia oso osasuntsua da, oso elikagai osasuntsua da, eta baita laguntzen du ez bakarrik arrantzaleei, baizik eta ere kudeaketa ona egiten duten arrantzaleei, eta guriak dira kudeaketa ona egiten duten arrantzaleak. Orduan, hemengo arraia jatia berez gauz ona da, bai itsasoarentzat eta baita jendearentzat. Bueno, jendeak kasu egitea espero dugu, Xabier. Amaitzeko pixka eta egian igual galdera hau pertsonalagoa izan daiteke, baina gustatuko litzaiake jakitea baikor zauden itsasoaren egoera honekin, ala kezka handiagoa daukazu gaur egun? Ez dakite, gertutasunean baikor nago. Ni uste dut, adibide bat jarriko dizuet, aita eta ama gaztiak zirenean, Bilbokoak dira, eta han bainatzen ziren. Santurtzen bainatzen ziren, Portugaleten Santurtzen bainatzen ziren. Ni txikian nintzenean eta gaztean nintzenean, pentsa ezina zen han bainatzea. Ez dakit, zuek ez dezute oroituko, baina guztiz ezinezkoa. Eta hori betu da, eta ura orain garbilagoa da, eta jendea berriro egiten ditu gauzakan inguru hartan. Orduan, zentzu horretan gauzak hobetu dira. Eta ni uste dut baikorra naizela. Kezkatuta nago, benetan kezkatuta aldaketa globalarekin, zeren uste dut esgoazela bide honean, eta orduan ikusiko ditu aldaketak itsasoan. Ez dira, aldaketak egongo dira. Hori horrela izango da. Dramatikoa izango den edo ez dakit. Igual lortzen badegu beste gauzak mantentzea eta beste impactuak hori kontaminanteak eta gauz guzti horiek gestia, igual aldaketa klimatikoa ez da inbesterako. Galdetzen badidazu, baikorra. Bueno, Xabier, honekin argi geratu zaigu, askotan itsasoa paisaiaren parte bezala ikusten dugula soilik, baina gaur ikusi dugu ekonomian, ingurugiroan eta gure etorkizunan ere paper handia duela honek, eta guk ere paper garrantzitsua daukagula bertan, zuek emandako aholkoak jendeak entzun izan espero dugu. Hortaz, mila esker, Xabier, gurekin egoteagatik gaurkoan, eta, hurrengo arte. Eskerrik asko zuei. Agur. Agur.
Atzapar luzeak dituena ere, ez du inoiz erre, ez du inoiz erre, baino kontuz lurrera isuri gabe, ez du inoiz erre. Garaikide ada egiten duzuna, baino ez du iraunen, erranen nuke sentitzen dudala, baino ez. Distiratsua da berula, baino urtzen da ere, ibiliari argi. Zebila da biz, urria daukanak ere, gehiago nahi izaten dik. Erituko nintzela bustiz geroztik, eta hemen naiz bidor xamar, amabiak eta marzintzura gorri, eta ez dula, nor da lapurra, nor da lapurra. Sasigardiak, joareak eta lasaitasuna, kantu xoxua, nor da lapurra, zenengo xua, bere gezurra, batek badaki. Aitari erran nion behin, ez dugu ongi egin dugu alduguna, denak baliz, egin dugu alduguna, denak baliz, egin dugu alduguna. Plazan dantzan direnak hortzak ageri, ez honen dute intentzio txarri, ongi zaindua itxura, Espainiak pintatuta gorriz, eta nik berriz, gorriz ikina mutura. Zerbait bila da biz, urria daukanak ere, gehiago nahi izaten dik, gehiago nahi izaten dik. Ibilia diarki, sirena hotzika beren, atzean dituzuk bi, atzean dituzuk bi. Ibilia diarki, ibilia diarki, zerbaiten deia da bi, sirena hotzika beren, atzean dituzuk bi, atzean dituzuk bi, atzean dituzuk bi. Naiz irratian, bigarren kafea. Ego haizeak tokiz aldatzen ditu. Gure arteko hitzak haziak polena. Loratu dira ikara berriak. Ibai ertzean utzi ditu. Argi daukaguna da, etxeko lanak jarri dizkigutela, hementxe ez, Iker Basketik, arraia jatera joan behar dugu asteburu honetan. Ba, ez bate plantxarra iruditzen eri, Eta plana osatzen balin badugu, antzerki emanaldi batekin, edo bakarrizketaren batekin, edo antzarekin, asko zabetu ez da biana. Lan ezin hobea. Badaude gauzatxoak asteburu honetan? Gina, nola ez. Guk, nik behintzat herrian, gauzak gehiegi dauzkat asteburu honetan, Bai. Zer, ja badaukazu antolatua dana, ostira. Ez daukat antolatua, baino. Dena egin nahi eta ezin. Astoratuta sentitzen naiz, begira. Gaur, dago moda desfilea. Baina gaur baita ere dago
superprodukzio baten grabaketa, horra, pelikula oso handi bat, eta gainera, obrak egin behar dituzte kaleetan, ze guda zibilan girotu behar digute herria. Benetan? Eta horretarako, klaro, saltokietako erakusleioak eta moldatu behar dituzte, eta farolak ere bai. Gaur bakarrik egongo dira horretan edo egun gehiagoz? Lanean hasi ziren ja atzo, baina gaur gauean grabatuko dute pelikula. Hori ikustera jo nahi dute. Jakina. Baina, egun osoa duzu aurretik. Bai, baina gauza gehiago ere baditut egiteko. Gaur joan behar dut Lazka ora. Gure lankide Imanol González Gurrutxagaren film laburraren estreinaldira. Teresan dizut, baita moda desfileare badagoela. Eta bihar, Lore eta Landare Azoka. Eta musikerria. Eta eskolen arteko olimpiadak. Tolosan beti da ose. Bai, beraz, lanpetutan nabila zegoenetan, baina, beste lekuetan zer dago. Tolosaz gain badaude beste leku batzuk, ez? Noski, badakigu adibidez, aipatu digute, txatean, sorotan bele urretxun arituko dela. Bihar, eta gaur Ibarren. Ara. Hori da. Eta Zumaia antzerkia daukazuna izan ezkio. Ze antzerki? Promesari txikiena ikus dezakezu, 8 Aita Marin. Ara. Laguntasunaren inguruko obra, interesgarria, seguru, eta musika ere hortxe, eta beraien jita ere hemen jarri genuen, beraz, hortxe, proposamen politia. Zambuia ere daukazu hemen Tolosan, ez duzu esan? Hori zen ukala buruan pentsatzen. Lolak kolektiboaren Zambuia egia da. Leidorren egongo dia 8 Joateko azara? Ez. Hiru emakume, hori da. Eta kostako emakumeen historiatik edo abiatu dute. Kartelean baino jantzian agertzen dira. Hori begira. Baita. Itxasoa, gaur dena itxasoa. Primeran. Bueno, zerbait sartu zai begian ere, bakarrizketa, Zarauzko modelo aretoan egongo da, 8 eta 4 denetan. Baina baditugu proposamen gehiago gaurko. Destiny Driver, Plentziako Goñi portalean atxaldeko 6:30, Ugaitz Alegria eta Getari Etxegarai, elkarrekin hortxe oholtzan ikusteko. 21. mendeko bikote baten zita edo hitzordua ikusiko dugu, eta software bat edo ez dakit hor ze gertatuko den teknologiarekin eta baina zita berezia izango da, seguru. Kaitin in the Night, Laudioko plazan 8 eskainiko dute, ostiraletan bakarrizketak antolatu dituzte, eta ostiraleta gaurkoa horixe izango da. Besteak gehiena gaztelera ziren, maiatzeko ostiraletako hauek. Arnasa lana, Iruñako Sanduzelaiko Zibiboxean eskainiko du Jokai konpainiak atxaldeko 7:30, eta konpainia honek musika tradizionalarekin, konpainia musika tradizionalak lantzen du, eta 2021 sortu zen Nafarroan, eta kasu honetan musika gain, eukiko dute antzerkia eta dantza, eta publikoarentzat esperientzia sentsoriala izango omen da, ez ikuskizun utxa bakarrik. Asierka, Maria Blanco eta Antxon Telleria bakarrizketekin arituko dira, Gernika Lumo Lizeoko antzokian, gaueko 9:30, askotan aipatzen dugu, ez? Gero eta ohikoagoak direla horrelako ekitaldiak, gonbidatu ezberdinak, eta komedia, pixka bat, estatu batuekotako komedia, estilo hortan, hemen ere gurea badugu. Improvisaketak oinarri dituen lana, Supituki Show, Debako Ispiluen gelan eskinuko dute 7:00, eta dantza pixka bat ere badugu proposamen gisa. Aztura, Donostiako Imalo Larzabalen atxaldeko 7:30 Node konpainiaren estreinaldi berria, baina beraien aurreko 2 pieza oinarri hartu dituzte hau burutzeko, Batu eta Basandere. Eta 10 urte ospatuko ditu aurten konpainiak, eta horrexegatik ospakizun gisa hau eskainiko dute 2 dantzari, eta abeslari liriko bat egongo dira bertan. Eta beste dantza ikuskizun proposamena, Entre mi cuerpo y yo, Llorona, llévame al río. Bilboko La Fundizionen atxaldeko 7:00. Oraindik albalitz eguzki argitan hautsa izan. Baina larunbat eta iganderako badugu beste proposamenen bat. Helduentzako ipuin kontalaria proposamen politia irutu zait. Bai, modelon Zarautzen 5:30 eskainiko du Amaia Elizagoienek, eta musikari bat izango du aldamenean, Itziar Teietxe. Eta uste dutez, beti lotzen ditugula ipuinak txikiekin, eta ohikoa dela, baina, proposamen politia izan daiteke. Gure entzulek badakite gainera hori, aurre iritzi badela, eta helduok asko gozatzen dugula ipuinekin baita. Begira, hortxe proposamen polit bat. Adrien Bergson Johnson, Debako Ispiluen gelan 7:00 eskainiko dute, Euskal Herria salbatzera datorren estatu batuarraren historia.
Itzen entropia, Bilboko kanpo, Eliseos kanpoan, atxaldeko 7:30 Sekene teatroaren lana. Eta antzerkia, musika, poesia denetarik izango du pixka bat. Tetas, dantza ikuskizuna, La Fundizionen eskainiko da 8:00 eta gorputzaren auskortasuna eta lotura naia generoari, zaintzari eta botereari buruzko kontaketa hegemonikoak zalantzan jartzeko tresna gisa sortu dute ikuskizun hau. Gero ikusi egin beharko da, pixka bat, zer den jasotzen duguna, ez? Horrelako gai eta sinopsiak irakurtzen ditugunen. El hilo del olvido, Zizur Nagusiko kulturetxen eskiniko da 8:00 eta 50 urteko emakume bati Alzheimerra diagnostikatu diote eta horren aurrean jokatzeko edo ze bide hartzen dituen eta dena pixka bat gorputzera ekarrita. Iganderako adar bakarra lana, Bilboko La Fundizionen izango da 7:00, Garazi Nabas eta Maite Aizpuruaren lana, Maite hemen izan genuen duela gutxi eta Garazi ere ekainean gurean izango da. Ane Lindaneren bakarrizketa Abadinoko Mendiolan eguerdiko 12:30 eskainiko da, eta Alperrak Tunanteak eta Maleanteak lana berriz, Debako Itziarko Burugorrin atxaldeko 7:00. Eta horrez gain asteburuan zehar, badaude kurtso amaierako dantza emanaldi pila leku guztietan, herrietan ere plaza dantzak eta abar, beraz ziur beste proposamen batzuk ere aurkituko dituzuela, eta antzerki emanaldiak ere izango dira beste leku batzuetan, kontzertu eta beste plan ugariz gain. Ala izan zan ezkontz behartua, aberatxik ez zirenan, ta guztiek dantzan, guztiak alai. Gonbidatua, Hor gelitu nahi zer dimotz. Galdu nahi izun, ea, zuk zer ikusi behar duzun. Uste dute aste honetan ez dela zer ikusiko? Pena. Bueno, baina hau, gure entzulentzat egiten dugu, ez dugu guretzat egiten. Hoxe. Polita. Oianak aurreratu duen bezala, gure gonbidatuarekin joango gara, segituan. Jauntxoaren emaztea zara, gaur egun oraindik ikus dezakegu, alaba ura leioan, marinelaren zai, itxasoan du itxaropena. Eta horrela pixkanaka iritsi zaigu kafe hutsa hartzeko ordua. Eguzkiak itzali ditu. Unai Izquierdo Vázquez, Santurtzi, aktore, aurkezle, irakasle, dramagilea. Arte dramatikoko ikasketak burutu zituen Malagako Esaden, eta horrez gain, kazetaritza eta komunikazioan ere master bat burutu ditu Euskal Herriko Unibertsitatean. Antzerkian, denbora luzez jarraitu du trebatzen, eta horretarako hainbat irakaslerekin aritu da. Franz Falekok, Konrad Schredrich, George Laferrière, Cristina Rota, Teatro de la Badia, Marta Xinka edota Perla Jaritonski. Goizetan zure minarindu nahi nuke. Egun, hemen dugun dantzerti eskolako irakasle da. Gure etorkizun eta orainaldiko gazte artista askoren irakasle. Eta bertan, gai ezberdina lantzen ditu ikaslekin. Horien artean, ahotsa. Aktore gisa obra askotan parte hartu du. Kabaret Chihuahua, Juana de Arcoen La Hoguera, Okaña.
Antzerkiaren mundua oholtza gainean ezagutzeaz gain, testuen hasieratik ere ondo ezagutzen du. Lan asko sortu baititu antzerkirako. Naufragos, Dalí en blanco y negro, Okaina, edota Loreen hizkuntza. Baino lehen esnatu da guk ziki. Azken hau, La Mapatxa Teatroa konpainia bizkaitarraren lehen lana izan da. Eta hontzan, Olatz Gamboa, Mikel Osada, Getari Etxegarai eta Unai Bera daude. Gaur egungo maitasun eta harremantzeko moduen inguruan hausnartuko dute, egoera umoretsu eta errealen bidez. Eta horrez gain, osasun mentalaren eta suizidioaren gaia ere taularatu nahi izan dituzte. Eta hemen dugu gurekin, Unai, lan honi buruz eta bere ibilbideari buruz hitz egiteko. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Unai Izquierdo Vázquez. Egunon, Unai. Egun, zen moduz zaudete? Bara, gu ondo gaude, ea zu ondo zauden bigarren kafeko galdera ofizialak erantzun ondoren. Ze hemen dugu, esan? Ez, hartzen nahi naizela hirugarrena. Ondo. Batzuk aurrera bai, gaur nola ostirala denez, esan duzu, beharko nituzke ez dakitzen bat, baina, bueno. Begira, nik egin barizkizut bigarren kafeko galdera ofizialak, gonbidatu guztiei egiten dizkiegunak, eta nik egingo ditut bi, baina zuk aukeratu behar duzu bakarra erantzuteko. Vale, a ver. Lehenengoa da, orain etorriko balitz, zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula egin nahi duela. Baina, ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekoa, kontatu dezakela soilik, zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenukeen, pelikula batean islatuta ikusteko. Eta beste galdera da, ea nola irudikatzen duzuen edo nola gustatuko litzaizuken izatea, zure hileta, zure funerala. Beraz, esan bezala, aukeratu behar duzu edo pelikularena edo hiletarena. Buf, a ber, lehendabizikoa aukeratuko nuke, bale? Orduan, ezke bestea oso zaila da ikusteko, osea, nik nahi ez dudana da nitxo batean sartzea, hori oso argi daukat, baina, a ber, karo, nola aktorea naizenez, nahiago nuke panteon bat edo jartzea, baina, bueno, pixkat jendeak ikusteko, ez. A ber, aukeratuko nuke orain dela 20 urteko etapa edo, non Malagan egon nintzen bizitzen edo, 10 urte pasa nintzenan bizi, eta, bueno, nola oso gaztea nintzen, eta nola zen Malagako nortasuna edo hori, bai adierazteko eta idazteko gidoion bat aukera izango dugu. Ni justu Malagako esperientzia horretaz pixka bat galdetu nahi nizun. Ze okerrez banago bertan ikasi zenuen, ezta? Antzerkia edo arte dramatikoa. Horregatik joan zinen, baina badirudi zerbaitek erakarri zintuela. Esan duzu 10 urte pasatzen dituela bertan. Zer emantzizun hiriak eta eskolak edo antzerkiaren aldetik ere zer jaso zenuen bertan? Alde batetik nire nortasun propioa ikustea edo deskubritzea, eta bestetik, karo, nik ikasi nuen Barakaldoko antzerki eskolan, baina pixkat eskarmentu gehiago nahi nuen, irakasle bihurtzeko, eta bai nire ibilbide profesionalagoa izateko, eta ara joan nintzen, egia da Madrilen eta Malagan egin nituen sarbide frogak, baina azken momentuan erabaki nuen Malagan egitea. Zergatik, beste 2 lagunekin joan nintzela, haiek master bat egitera eta hori, eta niretzat kontua zen esperientzia bizitzea eta ez hainbeste bere momentuan arte dramatikoa ikastea. Eta gero, oso kuriosoa da nire harremana Malagarekin. 15 urterekin edo 16 urterekin, ezagutu nituen pertsona batzuk, handik etorritakoak, udako antzerki ikastaro batean hemen Bilbon. Eta eskaini ziaten bere momentuan Malagara joatea kaleko antzerkia edo horrelako zerbait egitera. Orduan,
haiek esan zidaten Malagan eskola oso famatua zegoela non Antonio Banderas, Kitty Mamber, Maria Barranco eta horrelakoak ikasi zutela, baina momentu horretan nik oso argi neukan kazetaria izango nintzela eta baztertu egin nuen aukera hori eta, bueno, zuek badakizue aktoretik bizitzea nola zen, eta hori. Eta, bueno, eta gero, buelta eta bueltan egon nintzen bizitza osoan, baina beti, ez dakit zergatik, bizitzak eramaten dit Malagara. Gero, 3 intentona gehiago eukin nituen handik juteko, eta beti nabil junta etorri, eta erabaki nuen, nire gurasoek erabaki zuten, apartamentu bat erostea han, nik lagunak ez galtzeko, eta, noizbehinka, baina maiz joaten naiz ara. Ez da lekutxak erra, ez da, hola mantentzeko eta ara eta ona ibiltzeko, Esango nuke. Konbiatuta zaudete, Ez esan bialdiz, gubereta, gobiatzen hauek, jak. Kasu honetan, bide guztiak Malagara. Hori da. Bai. Aipatu duzu pixka batez, nola euki duzuzuk antzerkiarekin harreman hori, kale antzerki hori proposatu zizuten, baina nik esan dut, idatzi ere, idazten duzu, eta asko azken urteetan, eta irakurri dut zure elkarrizketa batean hauxe esan zenuela. Dramaturgian, kasualitatez erori zinela, zuk antzesteko proiektuak idatzi nahi zenituela, eta ezagian, itxoiten egon edo, beste norbaitek deitzeko edo. Horrela izan zen, horrela hasi zinen idazten, edo beti izan duzu, hola izan zen? Bai, oso argi neukan, nola, kasitari ibili nintzela eta gero irakasle eta ez dakit, karo, antzerkia ez baztertzeko, beharko nukela zerbait hori, holtzaren gainera juteko, orduan, erabaki nuen nik neure proiektuak sortzeko. Eta modu xume baten, sortu zen Dali obrarekin, eta antzerki laburrarekin, baina gero, Arriaga Antzokitik deitu zidaten proiektu bat eskaintzen, nik idazteko eta hori. Eta hasi nintzen horrela, esperientzia oso onak izan ziren, eta gero, enkarguak hartu nituen, eta hori. Eta nietzat da formula bat antzerkian egoteko, eta antzesteko, eta gero, nik nahi dudana kontatzeko. Bestela beti zabiltza, besteen istorioak kontatzen edo nik eskatzen ez nauena kontatzen. Eta nahiago dut edo bizitza nire gauza personalak adierazi edo, interesatzen zaidana. Horren atzean adibidez, badago La Mapatxa teatroa ere sortzeko abia puntua esan nahi dut. Zuk ere zure barruko hori kontatu nahi izatea eta horregatik elkartu zarete eta horregatik sortu duzue adibidez Loren hizkuntza? Bai, kultura sailetik bultzatu zituzten hori diru laguntzak antzeslanak idazteko, beka bat lortu nuen, eta, erabaki nuen, hori oso egokia litzatekela, eszenaratzea. Orduan, Getarirekin adostu genuen hori sortzea, nola ja eskarmentua genuen hori agurotxoa feroz antzeslanarekin, eta ziginen hitz egiten eta prestatzen eta horrela sortu ziren. Gero beste 3 lagun sartu genituen formulan eta horrela hasi gara. Eta zer moduzkoa izaten ari da orain artekoa, ez? Nik, gazteleraz eta euskeraz biak dituzue, zer moduzko esperientzia izaten ari da, eta zein izan zen historia honen abia puntua, edo nola hasten zarazu normalean idazten? A ber, nik oso argi neukan, gaur egungo egoera nolakoa den
maitasunaren aldetik, eta nola ja, hasi ginen ligatzen beste modu batean, eta klaro, adibidez, nigatik ez dago ondo, zergatik, bueno, pues, argazki baten bidez zuk ez duzu lortzen ezer, osea, ez dago energiarik, ez dago ezer, osea, ez da aukera bat zu nolakoa zaren ezagutzeko modu bat, orduan, bueno, handik hasi nintzen idazten. Gero, eszenabideen sortu zuten lehiaketa bat edo, non geure buruak aurkeztu genituen, eta irabazi genuen lehiaketa. Orduan, 15 minutu antzeslan horretan, eztabaida sortu zen publikoren artean nola, pixkat pitz bat balitz bezala egiten duten, bueno, haiek haien nahiak, kezkak eta horrelako gauzak adierazi zuten eta guk sartu genituen antzeslanen barruan. Eta, bueno, hasi nintzen idazten eta idazten, gero bai elkarrizketak egiten, badago antzeslanean nien lagunen istorio bat, bueno, beti egonda Tinderren eta horrelako istoriotan, eta oso interesgarria iruditu zitzaidan, eta, bueno, pues, baimenik gabe, sartu nuen istorioa. Ikusi aldute lagunek edo. Bai, ikusi du, Bera, konturatu zen, beregan inspiratu zinela kaso. Ikusi du, baina bere lagunak esan zidan, benetan guk kontatzen duguna, bere historia zela eta ez nien lagunarena. Begira. Osea, behitu. Bai, begira. Eta hori galdetu nahi dizun, lehen ere esan duzu, ez? Zuri interesatzen zaizkizun gaiak eta zure bizitzatik ere. Hartzen duzu inspirazioa idazten duzunean hortik, pixka bat, hemendik, entzundakotik, norbaitek bizitakotik eta? Bai, beti horrela da. Adibidez, ni lehendabiziko istorioa edo antzeslana zen Buenas noches madre, eta nik kontatu nuen nolakoa ikusten dudan hori amatasuna edo, bai? Orduan, karo, oso zaila da, nien aizaita, bai ama daukat, baina ez daukat seme alabarik. Baina, bueno, pixkat entzundan eukan gauza batzuk ikertzen azten zara eta gero sartzen dituzu gauzak. Eta gero, egia da, publikoak oso ondo hartzen duela eta bai, bueno, iritzi ezberdinak izan nituen, baina handik etortzen ziren, oso ondo kontatuta zegoela, amatasuna edo horrelako kontua, baina bai bizipen propioak normalean sartzen ditut naiz eta nire historioak ez izan. Baina beti, historioak beti daukate zerbait zugandik aterata edo. Esan dugu Oltzan Getari Etxegarai, Mikel Osada, Olatz Gamboa, eta Ibon Belandiare musikarekin, ez? Eta zuzenean dago musikarekin. Ez dakizuk baduzu musikarekin harreman handia edo, beste lan batzuetan ere ez, musikak presentzia handia izan du, honetan ere badu, bada zerbait garrantzitsua zuretzat? Bai, eske egia esan nik egingo nituzke musikalak, baina gero ez nago hain prest hori egiteko. Baina nik nola imaginatzen dudan bizitza da musikal bat balitz bezala. Osea, joango nintzateke kalez kale, abesten, dantzatzen eta hori. Eta gero, broma bezala egiten dut parrandan edo, baina bai biziko nintzateke horrela, Osea, ez da broma bat. Orduan, gero, idazterakoan, bai, nire estruktura edo da horrelakoa, musikal balitz bezala, naiz eta musika edo hainbeste musika ez izan. Esan nahi dut,
musikaletan estruktura oso definituta dago. Estenak dira oso azkarrak, oso motzak, eta narratiba joten da gauza kontatzen horrela, bai? Eta interkalatzen dituzte, bai kantak, bai esten propioak testuarekin, hitzarekin. Orduan, bai naiz oso aditua, baina musika asko gustatzen zait, ulertzen dut, bai ahotsaren aldetik edo testuaren aldetik musika hartu behar dugu gauza kontatzeko, orduan bai oso importantea da. Eta hurrengo proiektuan bai musika, zuzeneko musika egokituko nuke, nien nuke egingo, noski, baina bai sartzeko asmoa daukat, bai. Orduan eskuartean beste zerbait idazten ari zara, la mapatxarentzat izango da? Bai. Ideia bat ailegatu zait, eta zuek Gipuzkoan zaudete, ezta? Bai, Tolosan. Pues bueno, zuentzako gauza bat da. Esan nahi dut, botarra izan, Gipuzkoan dago kokatuta. Ene? Bueno, gehiago ezin dugu jakin, ez? Baina, bueno, zerbait... Oye, hasta ahí puedo leer, nola zaten. Bueno, ez da gutxi. Hoi da. Eta aurre ikusia duzu dagoeneko dataren bat, edo hori oraindik airean dago? Bai, 2027ko. Ados, bueno, hemen egongo gara, pentsatzen dut, edo ez dakit, baina nola... Bai. Edo emango dugu informazioa. Eta aipatu dut, dantzertin ere lan egiten duzula, hemen gonbidatu asko, gero eta gehiago seguraski gazteak, Goiuri, gaur harinarekin hortzi bueltaka, gazteak izaten ditugu eta dantzertitik pasatakoak, ez? Garai batean, jende askok esaten zuen, hemen etzegoen aukerarik eta kanpora joaten nintzen ikastera, baina gaur egun badugu hemen dantzerti. Zuk irakasle bezala nola ikusten duzu hori? Ze arrobi dukagu, ze goeratan gaude, zentzu horretan? Hemen eskolan etortzen dienak daukate eskarmentua. Baina ez da eskarmentu profesionala. Baizik eta nola, haien bizitzak oso digitalak izan diren, bai abesten dute, bai dantza egiten dute, gehienek, eta oso nabaria da. Nire garaian edo, gu eginen hain adituak edo, hain trebeak, eta bai nabaritzen da. Orduan, eskatzen diegu, hori ateratzea, bai batzuk bebai baute esperientzia adibidez musikarekin, eta konserbatorioetan egon dira, edo musika eskoletan, edo, bai oso gaur egungo gazteak oso trebeak dira, estenatokirako, baina bai egia da, hemen eskolan, nola gradu bat den, beste eskarmentu mota hartu behar dutela aitortuko nuke. Eta hau da, ofizioa zein den, frustrazioa zein den, porrota eta horrelako gauzak ikasi behar dituztela uste dut. Begira, baina musikaletarako egokiak, gazte haue guztiak. Bai. Plana gazteekin, Malagan, musikala egiteko, eta ezagitzera gehiago, baina dena osatuta plana. Dena osatuta. Unai, haula amaitzen joan behar dugu zebe urrengo gonbidatua ere hemen daukagu. Orduan, ja beste proiektu bat hortxe buruan, Gipuzkoan kokatuko duguna, baina Loren hizkuntzarekin ere oraindik badituzue emanaldiak, ezta? Nola gonbidatuko dugu jendea Loren hizkuntza edo el idioma edo el lenguaje nola da de las flores gaztelera? El lenguaje de las flores, hori da. Es que hori dator Lorcaren antzeslan batetik da Doña Rosita la soltera o el lenguaje de las flores. Orduan, antzeslan horrek kontatzen du zein dan hori
amodioen espektatibak edo. Orduan, hori, hartu dugu gaia, gaur egun gertatzen dena kontatzeko. Orduan, nik esango nuke divertitzeko antzeslana dela, aukera polita hausnarketa bat egiteko, baina bai barre egiteko. Ez da komeria finko bat, edo ez dakit nola azaldu, baina bai barreak ikusiko ditugu eta entzungo ditugu, baina bai hausnartzeko antzeslana dela. Mira, ni joan den astean izan nuen Donostian ikusteko aukera, eta uste dut oso ondo definitu duzula, ez? Badu, ez? Ondo pasatzen du ikusleak, entretenitzen da eta barre egiten du, ez? Egoerekin, seguraski batzuk identifikatuko gara bikote mota batekin edo bestearekin edo egoera batekin, baina aldi berean badu hausnartzeko, ez? Eta hor uzten duzu ere azitxo bat pixkat pentsatzeko, ez? Nora doazen harreman mota hauek edo ze ondorio egon daitezken, eta uste dut antzerkiaren bidez hori guztia uztartzea oso lan politia dela, beraz, eskerrik asko, hori taularatzea. Zuko hobeto definitu egin duzu, Ez. Ni beste aldetik bizi izan nuen, eta uste dut, bai, lortzen duzuela hori. Eskerrik asko, Unai, utzi mertu, agian klasera joan behar duzu orain ere, gure, ja, zen ari zarete, okerrespanago ikasturtea, beraz, ja, azken. Bai, orain, amaitzen, emanaldiak, sarbide probak, denetarik ditugu. Maiatza eta ekaina guretzat da zoratzekoa. Baina, ja amaitzen eta gero deskantzua hartuko dugu atsedenaldi bat, orduan, oso merezita, baina orain tokatzen zaigu lan egitea. Oso ondo Unai, eskerrik asko, eta hartuko dugu beste kafe bat beste une batean. Gizonezkoa zara, seme-alaba bat edo gehiago duzu eta 2021ko otsailaren 4 jubilatu zara? Adi, zeren Europako Justizia Auzitegiaren azken epaiaren arabera, zure hileko pentsioa 35 euro igo daiteke seme-alaba bakoitzeko. Jarri harremanetan Ema abokatuak ekin. Tolosan, 611 411 868. Eta guk aurrera egin behar dugu, ze gaur kafea hitz egin behar dugu Aiora Mujikarekin. Zait kafea? Barkatu, badaki nora torri den gaur? Bai, Starbucks, hori, ziur naiz, Inigo hemen egongo balitz berak esango lukela, hori ez dela kafea, ez? Ziurrenik, baina Starbucks izango da, gaurko abia puntua. Abia puntua besti hau. 세상에서 가장 좋아하는 곳 자연과 도시 빌딩 곳곳 한강보다 호수공원이 더 좋아 난 차가도 훨씬 포근이야 낮은다고 넌 Hace ritmo Aiora Mujika. Eta zer gatxuko txetuten zutzen. Beste mikro. Oin bai. Kaixo. Kaixo, zer moduz? Oso ondo. Oso ondo? Esaten ari nintzen, abesti honek dantzan jartzen zaituela, Bai, abesti alaia da, ritmo bizikoa, politia da. Maziti izena do. Maziti, bai, nire iria. Bai. Bai, gero abestia jarri dut hasiera, abesti batekin hasiera ematen diogulako beti sekzioari. Ez naiz abestiari buruz hitz egiten hasiko. 2015koa da, The Most Beautiful Moment in Life Part 2 albumekoa. Gero, helduko diogu honi, eta egingo dugu lotura gaurko gaiarekin, baina bai, kafeari buruz hitz egitea ez nator. Starbucksi buruz hitz egitea nator, bat egiten dut Inigorekin zorrek kafetik gutxi dauka. Gila esan ez dut inoiz hartu, ez naiz inoizkun Starbucksea ezer hartzea, zenik kafe utxekoa naiz, eta han kiston gauza raroak eta jatzen dituzte orduan. Baina, natorritzaitea aste hontan edo aurreko ez nao seguru, egondalako polemika oso handi bat Starbucksekin Hego Korean. Gaina, agertu zait notizia eremu ezberdinetan daola, orduan, oi hartzuna izan duen polemika bat izan da antza. Egia da, ere nire zirkuloan Hego Koreako gauza sartzen diala, orduan iristen zaizkitela gauzak. Baina, kontua da, egin dutela kanpaina bat, Tank Day moduan izendatu dutena, tankearen eguna bezala,
izan da promozionatzeko edalontzi bat, edo, bueno, botilla moduko itako tumbler edo deitzen diote inglesez. Olako edalontzi baten promozioa egiteko erabili dute Tank Day, izendatu duten eguna, eta promozio egun hori izan zen maiatzak 18. Eta hemen dago arazoa, ze maiatzak 18 Hego Korearentzako fetxa oso seinalatua da, Gwangjuko sarraskia gogoratzen duen fetxa bat dalako. Claro, Gwangjuko sarraskia izan zen 1980 eta, claro, tankeak eta atera zituzten kalera, errepresio izugarria gontzan, orduan, ateratzen dute derrepente promozio bat izena duna tankearen eguna, zuretzako memoria egun importantea dan fetxa batean, ez? Herritarrak asarretu dira, eta arrazoiz. Eta hori, pixkat kokatzeko Gwangjuko sarraskia edo zer izan zen, guatuko zeate, igual ez, baina saio hontan hitz egin nun Pak Chung-hee presidente hoi bati buruz, bere alaba gero txaman kontuetan eta ibilizana. Bueno, izugarri izan zen txamanen kontua. Hori da, itu ginen saio baten hitz egiten hori ez, txamanak eta Hego Koreako politika eta alakoak. Eta reality showak, Bai, denetarik eukik genuen. Bueno, kontu hori da ez, 1979ko uste dute urriak 26an edo, agintean zegoen gizon hau, zalantzazko agintean, ez? Esan genuen, diktadura bat, edo, erail zuten, eta gainera erail zuten bere zerbitzu sekretuetakoek, atentatu batean, eta historia hori guztia komentatu genuen hemen, hil zuten gizon hau, eta herrialdean demokraziaren aldeko protestak eta mobilizazioak zabaldu zian, ez? Aukera hori aprobetxatuz, ez? Hilda gizon hau, guazen demokrazia ezartzea herrialdean. Eta, erantzuna izan zen armadako generalak martial law delakoa deklaratu zuen, ez? Lege martziala edo, ejertzitoa bidalizun kalera, errepresioa handia gontzan, orduan errepresio horren aurren protestek gora egin zuten eta jendea orduan eta gehiago hasi zen kale ateratzen, eta bereziki seinalatuta dago, aipatutakoa, ez? Gwangju hirian gontzian protestak, hoxe protesta horietan ikasleak, umeak eta denetarik zegoen protesta hortara, ejertzitua indar armatuak bidali zituztelako eta indiskriminatua izan zen errepresioa, tiroka aritu zian, eta izan zen astebete bat oso odoltsua. Gobernuak emandako zenbakien arabera 200 hildako egon zian, nazioarteko prentsak emandako zenbakien arabera 1000 eta 2000 artean izan zian hildakoak, desagertuak egon zian, torturatuak, izan zen herritarren memorian hiltzatutako protesta bat, ez? Zer da matematiketan txarra izatea, interesatzen zaizunean. Eta, klaro, hori, maiatzak 18an izan zen, ez? Eta, memorian hiltzatutan dago. Eta gainea, Starbucksen polemika honi, bigarren buelta bat emateko, kanpaina honi tankearen egunaren kanpaina honetan erabili dituzten esloganen artean edo leloen artean bazegoen bat zala mailaren kontra jo, edo lako zerbait, ez? Imaginatu behar dezute botella bat edo edalontzia handioitako bat, ez? Paka, mailaren gainean, mailaren kontra jo, lako eslogan bat bazan. Kontua zer da baita ere, Gwangjuko sarraski honetara bueltan, oso ezaguna dela jendearen artean baita poliziak erabilizula esaldi hori, hil arte torturatua izan zen gazte baten heriotza esplikatzeko, ez? Mailaren kontra jo eta hil zen. Orduan, mailaren kontra jo hori ere dago jendearen imaginarioan oso sartuta, orduan. Abiatzen duzu kanpaina bat, tankearen eguna deitzen diozu, maiatzaren 18an eta gaina esloganetako bat da mailaren kontra jo. Hori da galdera, baina hori... Kasualitate hutsa. Kasualitate hutsa, nahi gabe egin dute. Betiko galdera olako kasuetan, ez? Zenbat begik ikusi dute kanpaina hori? Hori da. Publikora iritsi den arte. Polemika hori izan da, ez? Herritarrak boikotera deitu dituzte, salmentak pila bat jetxi dia Starbucksena, jendea, hautsi ditu katillu horiek eta danak, ez? Protesta moduan, eta
ondorioa izan da, Hego Koreako Starbuckseko CEO-a edo arduraduna kargu gabetu dutela, hala ere ez da nahikoa izan jendearentzako, eta Starbucks da parte talde handiago batena, ez? Enpresa munduko kontu hauek de konglomeratuak eta bar, Starbucks parte den talde handi horretako presidenteak barkamenak eskatu ditu publikoki, gaina Asiako herrialde askotan egiten da moduan, ez? Burua makurtuz eta reverentzia eginez, hemen nahiko deigarriak egiten zaizkigun irudiak dira, baina barkamena eskatu du. Eta zuk esan dezuna, ez? Aztertzen nahi dira nolatan hainbeste revisio pasaditun kanpaina batek pasadun hau, hain esanguratsua dan zerbait. Gero, irakurri dut komentarioren bat ere esanez, esloganak eta inteligentzia artifizialaren bidez eginak ote ziren, ez, igual ia bati eskatzen diozu, sortu izkidazu eslogan batzuk, hau eta hau irudikatu dezaketenak, eta igual pasadutela ireki ere egin gabe artxiboa, ez, venga, azkar ateratzeko, eta hau izan da emaitza, orduan nahiko sututa dabiltza honekin. Eta nik ekarri deten abestiaren lotura da, My City hau da BTS-en abesti bat, kantatzen dute bakoitzak bere hiriari buruz, ez? Kantatzen dute pixkat ni hemengoa naiz eta datorri nere hiria ezagutzera, eta kontua da zazpietako bat, J-Hope Guangzhoukoa dala, sarraski hau gertatu zen hirikoa, eta bestiaren zati batean esaten du press edo sakatu 0,62 518. Eta 0,62 da Guangzhouko prefijoa, eta 518 da maiatzak 18. Bai, ez du esaten bestelako zehaztasun gehiagorekin, hemen letrari dagokionez beti interpretazioak eta hola izaten dira, baina Guangzhoukoa izan da eta maiatzak 18a hain esanguratsua izan da, jendeak hola interpretatu zuen behintzat atera zenean, zenbaki hori eta gertatu zen gaina, behiratzen nahitu nahi zenean oain honen inguruan ere, BTS letrekin askotan gertatzen den zerbait, ez? Jendeak ikusten du letra bat eta esaten du, zer da hau, zergatik aipatzen du hemen hau, eta hasten da ikertzen. Eta orduan hasten da irakurtzen Guangzhouko sarraskiaren inguruan, eta informatzen da horri buruz, eta hori da nahi asko gustatzen zaiten gauzetako bat, ez? Abiatzen zea zerbaitetikan, eta bilatzen dezu arrazoia. Horrela ikasi nuen nik Armeniako genozidioari buruz Kim Kardashiani esker. Benetan? Aipatu zuelako behin bere reality showen. Eta hori hasietan ikertzen zer da Armeniako genozidioa, Turkiak ze esku izan du hemen, eta nik hori beti aldarrikatuko dut, pop kulturaren bidez, ezagutza sakonagoetara iristeko aukera dagoela. Geratu zaitezke hor superfizian eta gustora bizi, edo jun zaitezke baita ere gauza artistak behintzat hortarako bidea irekitzen baldin badizu, egin dezakezu hori. Eta, pixkat kultura eta hola ere aipatuz, Han Kang 2024an Nobel saria irabazizun Hego Koreako idazleak badauka Human Act izeneko liburu bat, Guangzhouko sarraskiaren ingurukoa. Ez detena oraindik irakurri, baino pendiente daukat, baino emakume honek ere jorratzen ditu olako gaiak, memoriaren ingurukoak, eta oso liburu potentea dala irakurri izan diot mundu guztiari, orduan aurkitu behar dezu momentua baita ere, ez? Gauza batzuk irakurtzeko, orduan, nik aipamena uzten dut eta irakurri nahi dunak, hor dauka. Zenbat ikasten dugun zurekin, Ze ondo. Bai, benetan, oso interesgarria iruditzen zait beti ikasten duguna, baina gaurkoa bereziki, kanpaina hortatik abiatuta, gertatzen dira horrelakoak, eta burura etorri zaizkit beste batzuk baitere, gogoan dut behin egin zuela ez dauka historiarekin zerikusirik, baina baita izan zen hola kanpaina nahiko arraro xamarra, El Corte Inglesek egin zuen irailean berriro eskolara buelta eta horrelako bat, eta orduan beraien aurren zapaten bilduma berri erakutsi nahi zuten, eta argazkiak ziren oinak zintzilik, aulki bat alde batean, eta oinak zintzilik, horrela, bere buruaz beste egin balu bezala umeak, eta umeak baino gehiago,
eta oinak horrela, eta ulkia ikin baten, eta hor ere, polemika sortzen, eta jendeak esaten zuen, hau ere, baina... Zenbat begik behiratuko zuten hau. Eta ez du inork, ez erresan, ez? Bai. Gertatzen dira horrelakoak, eta are gehiago, gainera zerbait gertakari historiko batekin zer ikusia dutenean, hontan ere, Starbucks ez da oso nere gustukoa precisamente, boikota egiteko edo bertara ez juteko beste arrazoi bat gehiago. Esan duzu, eraginkorra izaten ari dela boikota. Salmentak jetxi diala ikusi dut, eta gainean ikuste korearrek badutela hori edo ikusi izan dira dela behintzat, zerbaitek aserretzen baditu edo zerbaitekin ez badaude gustora egiten dute, ez noa honea, ez dut gehiago egingo. Onerako eta txarrerako, ze horra badago ere kantzelazioaren kultura oso potente bat daukaena, orduan, batzutan ondo bideratua dago, beste batzutan nire ustez pasa egiten dira, baina kasu honetan, alako astakeria eta gero, ze gutxiago. Begira, ideia bat eman didazu, datorren astean edo heltzen diogun gaiari, ondo atera diren boikotak. Baina aipatu genituen adibide batzuk, baina gehiago ere egongo dira, eta interesgarria da. Nik ez dut sakondu gaian, baina guain dela hilabete batzuk ospetsu egin zen, Carrefourrek Italiako saltoki guztiak itxiko zituela, edo horrelako zerbait, eta aipatzen zen agian Israelen aurkako boikot horren ondorio izan zitekeela, edo, batzotan gertatu izan dira horrelakoak, eta ondo ateratzen dira, eta... Gainera askotan jendak esaten du, zertako ingo dut, zenik egiteak ez du eragingo, baina gero, azkenean batuko bagina, bakoitzak bere egiten badu, azkenean lor daitek, eta hori erakustea politia da ere, bai? Osak adibideak aurkitu behar dira. Gustatzen zait. Irakurri nahi nizuen abesti honen izen burua eta abeslariaren izena, baina ez nahi zauzen hartzen. Esaten du abestian, Dechita. Dechita. Bai. Augusti izenarekin kaleratua da BTS-eko beste bat, Suga izena dauka BTS-en dagoen bitartean, baina kontua da bere bakarkako lanak egin izan dituenean Augusti izena erabili duela, eta Dechita hau niri izugarri gustatzen zaiten bat da. Dechitarekin emango diogu agurra saioari, eta asteari, ze badakizue... Ostirala da, asteburuetan ez dugu bigarren kaferik hartzen, baina astelenean, hementxe egongo gara, astelenero bezala, 10:05, naiz irratian, oian azuetzara egongo. Xabizu egongo zara? Espero iristea. Hemen egongo naiz. Oso ondo. Nire hementxe izango naiz, eta hemen izango da baita ere June Romatet, Imanol González Gurrutxaga ere engainatu beharko dugu, puri-purian tarte egiten dugu astelenetan eta bere parte hartza beharko dugu, baina esan bezala, saioa agurtzeko ordua iritsi da eta astelenean ikusiko dugu elkar. Keep calm and bigarren kafea.